Da guk hemen esnea saltzean gindun eskero, gen eskero, esnea karten gindun etxerik etxe, ez da gorko moduen, behiek guk ekiten gindun lau edo bos behi, eta ba, goxean goxeti batu, eta hartuko esneak, eta etorri herrire, eta gu umeak iziten ginean orduan etorten ziren aite edo ama esneak ekarten. Edo aitek euken arraba bat soltera, eta ak be etorten zen. Gero gerra ostean ja, etorten zen nire ama. Da gero iku, nire aiztea eta ni, hasi ginean orduen ja nahikoa, kantimetek arteko besteko inderragaz, gu etorten ginean. Etxerik etxe, zutera. Zutean bertan, da zarriten ontzi garbituari egoten zen, orduan esan egoten gaur beste ontzi armarioetan, ba garbitu behar ziten ginen, igual besperatiko esneagaz edo patatakorruekaz. Geu, ba, zeuan ongota esnea, lantzitziten ginen, eta bali ziteuen nineu hasi nintzen orduen litroa, peseta bat eta hogeita bost zentimo. Orduan, litroa. Peseta bat eta hogeita bost zentimo.